Bueno, dira guztio. Ia, hemen zaudetenon artean, zuetako zenbat egon zarete inoiz bertsozaio batean. Altzatu eskua, mesedez. Bueno, daukagu kuorun bat, nahiko interesgarria, egia san. Eskole gu okerra bat ari bilgara, ez da, gaitz. Ondo da, zuen artean, oza, egon fizikoki egon, edo telebistatik ikusi duzue. Altzatu eskua telebistatik ikusi duzuenak bertsolaritza, segundu bat bada ere zapin egiten. Hor, kanal batetik bestera bat batean, zer da, hau, eta altzatzen duzuela. Bueno, orduan badakizu apur bat gure existentziaren berri. Ez gara, hain martzianoak. Zuen txako, badakizu bertsolariak izeteko personaje batzuk, bada biltzara mundutik, eta gure txako posgarria da, entzun dugu, baren bat zaudetela bebai, batxiller artistikoko jendea, eta estenikoko jendea, eta plastikotako jendea, eta gero matematikakoak ere zaudetela. Oso ondo dago, zeren hori da bertsolaritza. Ba, arte estenikoa, arte plastikoa, eta matematika, bebai. Zeren silabak zenbatu behar ditugu, baina, bueno, hori beranduago azalduko dizuegu, egia esan oso ondo banatuta daukazuen jende guztia. Egia esan ikuspegi esteriko batetik, osea, estenaren ikuspegitik, bertsolaritza oso minimalista da, osea, oso austeroa da, gaur egunain modan dagoen itzori, austeritatea. Ikusten duzuen ez, gatoz gu, jantzita, urtaroaren arabera ropa gaiago edo gutxiagorekin, baina ez dugu ezer gehiago erabiltzen. Mikrofono bat, eta mikrofono bat azkenengoa 50 urtetan. Zeren hori baino lehenago, ba, mikrofonorik ere ez genuen erabiltzen. Eta guztan duzuen moduan, ba, bueno, hemen dugu oso teloi polit bat, ba, guk ez dugu ekarri, ez dugu erabiltzen, guk berez ez dugu ezer eskatzen. Da, esteniko kigara oso... Eta gero gainera, gu igual, justo gubiak, garen ez apur bet... ezin egona dekogunak, igual mugitzen gara apur bat, baina berez bertsolari ere ez da mugitzen apenas, eh? Oteiza, bazegoen Oteiza izeneko gizon bat, Orion, jaio sana, eta zan eskultorea, eta harrika da polita zeukan, gure moduan, bai. Eta horrek esaten zuen bertsolaritzarena dala la estetika de la estatika, eh? Baten du hitz joko bat. Hau nabil esaten estenikako entzat, eh? Matematikako entzat egin guta horkezpen bat apuruan peranduago. Baina gurea dela la estetika de la estatika, hau da gu geldi egoten gara. Normalean, igual besoak mugitzen ditugu apurtzu bat, baina gu berez, iparraldeko bertsolariek igual bai mugitzen dira apurba gehiago, itura daukate, baina bertsolaritza ikuspegi esteniko batetik da, guztiz, minimalista, austeroa, eta berez ondo ikusita dagoena, inkluso, horan oso ortodoxoak, edo oso klasikoak direnak, esango duten zenbat eta gutxiago mugitu hobeto. Zergaitik, zer guk bertsoaren bidez lortu behar dugu jendea ukitzea, jendea emozionatzea edo jendea libertitzea. Bertsoaren bidez, ez gure gorputzen bidez. Usorta daukagu, gure gorputzak oso divertigarriak direla, eta hortu behar. Ba, horrek lagutzen dio gure humoreari. Baina bestela oso simplea da. Bertsolaritzarena oso gauza simplea da. Baina jotzuet, mikrofono batekin, nahiko da, eta batzutan hori ere ez. Zera badakizue, ba, beste batzuk, ba, txerkilariak eta bat, ba, etorri aurretik egon beharko lehiak eta ez da izan denbora lehenago, montatzen euren atretxoa, euren gauzak, guk ez dugu horrenak hori behar. Bueno, berez bertsolaritza da kantu improvisatua. Da, agian kultura modernoan gehien ezagutzen dena hip-hopa izan daiteke, ez? Hip-hopa edo rap improvisatua. Eta apur bat, kultura estatu batu harrean, imperioaren kulturan batez ere gehien entzuten dena, eta ondorio zabalduena dena, ez da? Zabalduena dena. Baina kontutan hartu behar dugu, kantu improvisatu mota ezberdinak daudena kultura guztietan, eta ja mundu osoan zehar. Hemen Euskal Herrian, sasoi batean uste genuen, bertsolaritza bakarri zela Euskal Herriko gauza bat. Euskaldunak garen ez oso azkarrak eta oso guapoak, basmatu genuela gauza bat. Beste inork asmatu ez zuena, baina, bueno, gero, azikinen apurat bidaia, txenandik eta emendik, eta konturatu ginen kultura guztietan dagoela, estatuko kulturan ere, espainiar kulturan ere, ba, alpujarretan, nor daki alpujarrak non daude? Pintxo bat muditoren tabernan, jokatuko dugu. Alpujarrak, badak inork alpujarrak non daude? Hori lehen eskutsarik azten da, eh? Alpujarrak daude Granada ondoan. Granada bai, ez, Alhambra eta... Erzenatan Granada hori tona, eh, bakizu, eh. Ba, horrean duan daude alpujarrak izeneko mendi batzuk,
Eta han badago ere kantu improvisatua. Osea, berdina, ba, gure bertsolaritza edo amerikaren hip-hop horren antzeko zeo zer. Gero badago ere Galizian regeifeiroak deitzen dira. Baina normalean bakarrik abesten dute eskontzetan. Bakarrik eskontzen da jendea, eta igual mutilaren familiak gonbidatzen du improvisadore bat, regeifeiro bat. Eta neskaren familiak gonbidatzen du beste improvisadore bat, beste regeifeiro bat. Eta orduan ibiltzen dira bat trapuzarrak botatzen familia batek besteari. Normalean hemen Euskal Herriko eskontzetan guraso egiten duten lana, han regeifeiroek egiten dute batak besteari botatzen. Eta Kuban ere badago, Argentinan ere badago, munduko leku askotan dago, oso gauza tipikoa da kantu improvisatuarena. Hemen Euskal Herrian, ba bueno, badakigu nahiko antzinatik egiten den gauza bat dela, sasoi batean erabiltzen zen komunikabide moduan, ere bai, igual gogoratuko duzu eskolan noizbait ikusi da, ba, lehen klaro, ez zegoen internet, egunkariak, bueno, batzuk ba zeuden, baina kontutan hartu behar duzu, 1898an, ez da horren beste denbora, horren dela 100 urte, horren dela laua mama, gutxi gora bera, horren dela laua mama, irakurtzen zekien bakarrik jendearen eureko 10ak, oza, 10etik batek, gaur egun denok dakigu irakurtzen, eta idazte, nobeto edo zerrago. Ba, sasoi horretan ez, orduan egunkariek ere zuten balio berriak emateko, telebistarik ez egoen, irratirik ez egoen, eta horrelako gauza asko egiten dituen bertsolario. Esate baterako. Badakizue baten batek noiz arrantzatu zen azkenengo balea Euskal Herrian, Euskal Kostaldean. Maiatzaren 14. egunean. Hori da, bertso horri esker, bertso horri esker, 1900 urtean, maiatzaren 14. egunean, oza, lehizte izango da, gure guela beteko 14. Orioko herriko barraren aurrian, balia azaldu zan behatzik aldian, oza, ordua eta dana dakigu. Goizaldeko 9etan agertu zela balea Orioko portuaren aurrean 1901 maiatzaren 14. Hori gaur egun zelan jakiten dugu, ba bueno, ikusten da, teleberri edo dara darakoa, eta esaten dute, ba, hau, zeko 9etan. Ba, sasoi horretan bertsoen bidez egiten ziren gauza horiek. Orduan sasoi batean, nolabaiteko kasetariak ginen, ere. Gaur egun ez, baina sasoi batean ere nolabaiteko kasetariak ginen. Eta gaur egun, ba bueno, suposatzen dut, ere, bertsolari txapelketen inguruan zeo zer ikusiko zenutela noiz bai. Diraneko kuriosoak behin atera ginen Japoneko zapin batean. Bai, Japoneko telebistako zapin batean atera ginen behin. Los Baskos, 13.000 lagun, 6-8 tipori bakarrik mikro batekin, baina gu ez gara bertsolariak normalean ez gara kantari oso honak izaten, ez oso honak, ez honak, esango dut. Osa, guk bertsoa bota egiten dugu, gu improvisatzailea gara, doinu erabiltzen dugu, baina gu ez gara ez opera kantariak ez horrelako zer. Eta japoniarrek esaten zuten, baina zer gertatzen zaie, haue. Osa, 13.000 lagun, ba, gure moduko bitip hori entzuten mikro batekin, abesten 6 ordu, zeren bertsoa, euskarriko finalak 6 ordukoak izaten dira. Izatetan, goizean, 3 ordu eta gatzaldean beste 3 ordu. Kristontxan. Basikamen. Baina bai, ikusi behar duzuena da horrek hartzen duen, bakatu Fredia, baina horrek hartzen duen dimensioa. Oso ekintza kultural gutxi egongo dira, Estatu Espainolean bertan, edo Beken bertan, 13.000 lagun biltzen dituena. Ez bada munduko talde importante bat atorrela, edo The Who datorrela, edo... Buduan, Freik, esaten duena, gero, kontestu horretan ulertu behar duzue, 1.000.000 biztanle dituen herrialde bat, non euskal hiztunak ere, ez garen heltzen behar badan 1.000.000 batera, imaginatu zer den 13.000-14.000 pertsona biltzea hola pareto hundi batean, ba, 8 tipo entzuteko goiz eta arratzalde. Eta horregatik, ba, japoniara flipatu egiten zuten. Horregatik eta, galdetzen ziren euren buruari ere bai, hoi abroma da, baina, nola tipo horiek azkenengo balea 1900ean izatu zutela gu jarraitzen ditugu baleak izatzen. Baina, horrela jarraitzen dabe baleak izatzen. Hori horrela da. Bueno, eta berez nik horrelako lekuetan, edo jendearen horrean egiten dugun itzaldi honetan, normalean orain historiari buruz egiten dut, apurua kontzorelitzaren historiari buruz.
Baina, bueno, itxegin dudan ez apur bat, izaera estenikoari buruz. Ba, estenari buruz, esango dizuedan gauza bakarra da, ez dakigula noizkoa den bertsolaritza. Bakarrik dakigu, noiz agertzen den, lehenengo aldiz idatzita bertsolaritza existitzen zela. Zela 1801 urtea, baina ez dakigu. Eta normalean, bai, eta honek iramaituko du, eta bidean mango dio eta arkaitzi, normalean Euskal Herria madakizun zer egiten dugun gure ohiturak eta noiz egon ziren edo noiz ez ziren egon jakiteko metodoa zein den, da, debekuak aurkitzea. Normalean, debekatu egiten ziren gauzak eta horrela dakigu existitzen zirela. Adibidez, beste gai bat, da, horren dela gutxi ez dakit enteratu zareten, baina, bueno, horren dela 8 urte, lehenengo aldiz, emakume batek irabazi zuen Euskal Herriko bertsolari txapelketa, Maialen Lujanbiok irabazi zuen, eta horrela pauso handia izan zen, zeren Arkaitz eta biok bertsotan hasi ginenean, batez ere mutilak eta gizonak ziren, batez ere gizonak ziren abesten zutenak hor. Baina, oso kuriosoa da, bertsolaritzari buruz, edo antzeko improvisazioari buruz, daukagun lehenengo datu historikoa, dela 15. mendekoa, horren dela 500 urte, horren dela 20 mama, edo horren dela 200, debekatzen diete emakumeei abestea. Agertzen da foruan, Felipe Hirugarren ezeneko arrega batek idazten zuen, se les prohíbe cantar a las mujeres desvergonzadas que cantan libelo difamatorio a modo de profazada. Hola, niña, esaldiak bere hortan. Orduan, horren bidez zertaz enteratzen gara, hori ezeren emakume batzuk joaten zirela enterruetara, hiletetara. Erderaz deitzen ziren plañideraz eta euskaraz deitzen dira erostariak. Gaur egun ja ez dira existitzen, bueno, Galizian eta horren leku batzuetan bai. Baina gaur egun ez dira existitzen, baina lehen zauden emakume batzuk, lanbidez, ofizioz, ogibidez, joaten zirenak hiletetara, negar egitera, hildakuei eta abestera. Baina dirudienez, Euskal Herriko emakume hauek ez zuten praktikatzen, gaur egun eriotzan praktikatzen dugun hipokresia hori. Nire lagun bat edinio moduan, ona izan nahi baduzu hil zaitez. Zeren hil ostean dela gara ona, bat batean, da bai, ze ona izan zen, ze ona. Ba, dirudienez emakume hauek ez zuten hori egiten, eta beste zituzten, pues, cosas desvergonzadas, a modo de libido difamatorio. Baina, bueno, hau guztia kontatzen dizuet, jakiteko, ba, justo lehenengo datua daukagun improvisazioan inguruan, emakumeak aipatzen dituela, eta debeku bat da. Eta orain, Arketxek dutzen zei, guztia zei. Nik itzegingo dizuet apur bat bertsolaritzaren alderdi teknikoari buruz edo bertsotan nola egiten dugun, zeitzu izaten den gure sensazioak. Baina hori baino lehenago, Freik esan duen kontutxo bat, horra ipatu da bertsoa lehen, 1900 da lehenen gurtia, maiatzaren 14. Egunean, eta gero ipatu du foruetan idatzita dagoela. Egia da, ulertu behar dela garai hartako gizartea, eta bueno, guk badaukagu orain dokumentazio zentroa daukagu, hor jaso ditu urte, ba, kantatu izan dira hainbat bertso, eta gero eta historialari gehiago hurbiltzen ari dira horra. Hemen historia nok, zaleturi baldin badago, kontatuko dizuet horren arrazoia. Freige ondo esan duen bezala, garai hartan, ba, dauzkagun datu bakarrak, edo ba, kulturara akzesoa zeukan jendea izaten ziren normalean herritako idazkariak, edo ba, apaiz gaiak, edo apaiz eskoletan zebiltzarak, ez? Eta ba, herri xumeak ez zeukan ba, irakaskuntzara ba, joateko aukerarik, ez? Orduan, bueno, irakurtzen eta arazo asko idazteko arazo asko zeuskaten. Ba, daude bertsolaria garai hartan idazten ezekitenak, baina bertsoak publikatzen zituztenak. Normalean, badago baten bat hor, Usurbilgo Udarregi bera, horrek hizkuntza bat asmatu zuen. Orduan, bertso bat asmatzen zuenean, ez ahazteko, lerroekin eta marrekin, bere etxeko ganbaran lerroak eta marrak egiten zituen, berak ulertzen zituenak, ba, jeroglifikoak bezala, gutxi gora bera, eta gero idazten zekien lagun bat egiten zion, eta pertsoiek, ba, gero publikatu egiten ziren, ez? Orduan, historia gustatzen bat zaizu, interesgarria da, ba, badaudelako bertso batzu, ba, balearena bezala, ez? Iritsi zaizkigunak gaur egunera, ba, bereziki, ba, euskal kantari batzuk, ba, diskografietan edo sartu dituztelako, ez? Baina izugarria da garai hartan dagoen korpus, hau da, ez dira gertzen bakarrik gure ohiturei buruzkoak, politika kontuak aipatzen dira, karlistaren garaian euskaldunek zeuzkaten iritzi diferenteak jasotzen dira, gerra zibilean bertan bi bandoetan zeuden bertsolarien bertsoak ere aurkitu daitezke, pixkat lehenago hemengo industrietan gertatu ziren lehenengo gatazkak edo burrukak baita ere, normalean teiategiak izaten ziren, edo arroiak, edo teiak egiten zituzten, edo
edo arro bilako izan zen bi industria nahiko importante, kirol arroan gertatzen ziren ekimenak ere bai, 1900 hasieratik estropadak kontatzen edo pelota partidua kontatzen eta pertsoak aurkitu daitezke. Horregatik historialarientzat oso interesgarria izaten da, ze normalean erritik jasotako informazioa da, ez da garai hartako agintari batek edo idazkari batek idatzi zuela, baizik eta herriko pertsona batek herrian entzundakoa kontatzen zuelako, ez? Ordan ikuspuntu desberdinak ikusteko oso interesgarria da. Eta hori izango zen pixka garai hartan bertso idatziek zeukaten funtzioa. Baina bi modu dauzkagu bertsoak egiteko, edo idatzita edo bat batean improvisatuta. Eta hori da guri dagokiguna eta guretzako interesgarria dena dena. Euskal Herrian batez ere Freik aipatu du beste herrialde batzutan ere bertsotan egiten dela eta La Palmako uhartea aipatuko nukenik Kanarietan oso oso bizirik dagoelako eta urtero bertsolariak La Palmatik joaten dira Kubara eta Kubatik etortzen dira. Baina Euskal Herrian berezitasun bat badago eta da azkenen urteetan egin den transmisio lana. Hau da, herrialde askotan ja orainari dira konturatzen gu baino berandu dago hori transmititzen ez badute galdu egingo den ohitura bat edo galdu egingo den ondare bat dela. Eta hemen transmisio lana noiz hasten da. Hasten da bereziki 1900 da 80. Urtetik aurrera. Eta nik hor aipatuko nuke bertsolari bat, ez dakit ezagutzen duzuen, Xabier Ramuriza. Xabier Ramuriza, zoritxarrez, berarentzako, baina guretzako zorionez, apaiza zen eta orduan garaiko apaizek pixka balenago ba, Derioko seminarioan, urte batzuk lehenago Derioko seminarioan blanko entzierro bat egin zuten Frankoren erregimenaren aurka eta atxilotu egin zituzten Euskal apaiz pila bat eta Zamorako kartzenan sartu zituzten. Horregatik esan dut, Xabierrentzako zoritxarrez, baina guretzako zorionez ze kartzelak ematen duena da denbora pentsatzeko nahi duzuna eta gehiago. Orduan Xabier Ramuriza kartzelako aldi hori aprobetxatu zuen bertsolaren inguruan ba, pentsatzeko eta teorizatzeko. Ordura arte zegoelako sinesmen bat. Eta sinesmen hori zer zen? Bertsolariak berez zekiela bertsotan. Hau da, bertsotan ezin zela erakutsi. Bertsolariak ordura arte ikasten zuten, ba, gauz askotan egiten den bezala, entzuten, beste bertsolari batzuk entzuten, saiatzen, ausartzen, baina ez zegoen teknika garatu bat. Eta Xabier Ramuriza konturatu zen, bazaudela bertsolari batzuk, bertsolaren bukaerara iristen zirenean, trabatu egiten zirenak edo zailtasunak zeuzkatenak bertsoa bukatzen. Baina bazaudela beste bertsolari batzuk, ba, bertsoa beti bukatu egiten zutenak, ondo dugu ezki, baina bukatu egiten zutenak. Eta orduan konturatu zen bertsolari horiek aztertuz, bertsolari horiek lehenengo egiten zuten gauza, izaten zela bertsoaren bukaera asmatu, memorian gorde, eta gero bertsoa bideratu bukaera horretara. Hori da, orden inverso, esaten dena gazteleraz. El orden inverso da bertsoaren ordena. Orduan, atzeko zaurrerako teknika ditzen dugu. Lehenengo, bertsolari batek, ez badakizue, pentsatzen duen lehenengoa izaten da bertsoaren bukaera. Eta hor jartzen du bere mezua. Zergatik, ba, logika komunikatibo batean. Bai? Zuek imaginatu eguneroko eta zuen bertatu daiteken kasu bat. Hau egin ezkauek laguna dira, eta bera gaur ez da etorri, tordoan besteak kotiliatzen ari dira zuri buruz. Eta zure ondo bak ezaten du, behin eta berri zuri zera nola da? Jo, Nagore oso maja da, Nagore, bai, jose lagun hona de Nagore, ba, Nagore gainera beti dago lagunei laguntzeko prest, baina, bai, de repente diskurso horren bukaeran zerbait txarra esaten du Nagoreri buruz. Bai, baina Nagore bastante egoista da. Besteak normalean gelditzen dira diskursoaren bukaerarekin. Hau da, guk edo zein diskurso egiten dugunean antolatzen dugu beti basuek zuen amekin erabiltzen dituzuen horrek ikusten dira zuen estrategia komunikatiboak, ez? Pentsatu badituzuen bost edo pentsatu zen dituztenean bost edo hiru edo eta gaina azte buru horretan joan nahi zen duten gorti kontzertu bat ikusten edo parrandan edo bueno, baina, joan ma bai, bakizu, zu, kodatu bat izu gauza bat joa, azterketa jarri dugu oso zaila baina pentsatu dugu ya, klase guztiak, eh? bueno, diskurso bat, zuek bakoitzak izango dituzu zuen habilidadean baina diskurso bat beti pentsatzen duzue, bai?
pertsonariak ere hori egiten du. Elkarrezketan gabiltzanean, erantzuna, pertsonaren bukaeran jartzen dugu, eta garrantzitsuena edo mezuarekin pertsonaren bukaeran jartzen dugu. Freirekin egingo dugu ariketa bat hemen guk arbelo bat nahi genuen, baina arbelik gabe zuek nirudimenak oso zala direnez, egingo dugu ariketa bat, pixka bat ikusi ezazuen bertso bat nola egiten. Ni Freire esango diote bertso bat egiteko zerbait buruz, baina bertsoa kantatu beharrean, lehenengo eskatuko diot altuan esateko burura etorri zaion hiru pausu izango liateke bertso egitea, lehenengo izango litzateke. Bukaera pentsatzea, bigarrena errima batzuk errepasatzea buruan azkar-azkar, eta gero jan bertso egitea. Torren aurretik, depende ze tonu jarri nahi dezu, bat doinu bat edo beste aukeratuko du. Frei, bertso bat kantatzeko bai bat jarriko dizut. Eta bukaera altuan izan bezerez. Gorko itzaldi hau bukatu eta gero, hirugarren erroan dagoen neska batek mezu bat helarazi dizu. Badakit zu baino askoz gazteagoa naizela, baina gaur zurekin maitemin ez. Dago, ez da duena. Bukaera, ez da, ez mozpionatu duena. Ba, aukeratuko nupen bukaera, itxateke, gainera ja neurtuta, joango da, zupentsatu duzu txeko handian egitea. Gauza hauek soilik gertatzen dira Estibaiesen buruan. Eta hola, amaituko nuke bertsoa. Gero, azken guztiak izango zen buruan, ze herriman dauzkazu, buruan, herrimatzeutena? Munduan, inguruan, zeruan, guan, edo... Horrelako batzu. Bale, bagota batzu. Institutora kantatzen joan ta jende asko inguruan ta hirugarren lerroan bazen norbait leku seguruan WhatsAppa botaz maite mindurik dagoela ta zeruan. Gauza hauek soilik gertatzen dira Estibaiesen buruan. Gusto duzuenez, bertsolaria nahiko segundu gutxi izaten ditu bertsoa pentsatzeko. Horregatik garrantzitsua da estrategia daukitzea, eta gutxi gora bera ulertu duzuen hori egiten dugu bertsoa, ez da? Bertsoa dauzka hiru ezaugarri nagusi. Bata, doinua, melodia kantatzeko. Beste bat, neurria. Hori erderaz edo beste hizkuntzatzen zara, estruktura bat dauka. Freilean esan du, silabak kontatzen direla, ez? Matematikako aipamen bat eginez. Eta beste alde batetik, doinua, neurria eta errima. Errima gutxi gora bera deno dakizu ezer den errimatzea, ezta? Ba, hitz batzuk bukaeran antzerako soinua, soinu oskiretasun izatea. Berez, doinua, ematen du ez daukala garrantzirik, baina badauka garrantzia eta gure kulturan gehiago, ze munduan izan badugu bertsolaritza edo improvisazioa dauden beste realde asko daudela, guk aberastasunik baldin badugu hori da doinuetan, melodietan. Esan dugu, modu bat badagoela denbora libre asko ukitzeko, hori da kartzelara joatea. Beste modu bat denbora libre asko ukitzeko da jubilatzea. Eta bertsozale bat, Juanito Dorronsoro, Zumaiakoa, jubilatu zenean, lan haundi bat egiten hasi zen. Hasi zen, bertso munduan edo bertsotarako balio duten doinuak jasotzen hasi zen. Eta jaso zituen Euskal Herrian 2000 melodiatik gora, 2000 doinutik gora. Eta guzti horiek batu zituen, pentagrametan jarri, eta bar. Duan izugarrizko korpusa daukagu eta izugarrizko doinu pila bat daukagu. Horretan daukagu aberaztasun izugarria. Doinuak zertarako aukeratzen ditugu? Ba, aukeratzen ditugu, bat, bertsoari eman nahi dugu tonu aukeratzeko. Norbaiten hiletan kantatu beharko badugu, ez gara ziko kantatzen laro lare, ladero lare, ladero lare, lare, laro. Aukeratuko dugu doinu solemneagoa, ez? Laro lare, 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 laro. Zaurazki doinu solemneagoa. Baina doinuak ematen diguna da neurria. Zuen kontuatu zarete, esan du Fredi, bertsolariak ez dakik gure zer egit,
arte eszenikoei dagokionez, gure oso estatikoa dela. Eta eskuak dauzkagu. Eta askotan konturatu da zaren telebistan, bertzolariak gote dira eskuekin poltzikoan, edo eskuekin atzean. Eta jendearen sinesmen bat da, jendeak, ja, ze porri tenéis las manos detrás, esaten digute batzu, pa kontarla, ri, las sílabas. Eta hori akatz bada, guk ez, nahikoa daukagu, bertzoa pentsatzearekin, duinuarekin, gainera ibiltzeko atzean honan, ez? Maritxu nora zoak, imposiblea da. Hai? Guri neurria ematen digu doinua. Egiten duguna da, melodiak, doinuak ikaste ditu ondo, eta gero jolas bat bezala da, hor hitzak sartzen ditu. Seguru nago zuek egin duzuela, noizbait. Ni beti jartzut ejemplo bat. Ni institutoan nengoenean, zegoen moda, ikastola nengoenean ez da inoiz, zegoen modan, abesti bat, Europe taldearena. It's the final countdown. Eta dakit horrela dela. Baina gu institutuan gondenean, kantatzen genuen gure super inglesarekin. It's the final countdown, san, san, eh! Eta uste, asmatzen genituen hitzak. Hitzak sartzen genituen, musikaren barruan, eta ondo gelditzen zen. Zuek ez duzu inoiz, egin hori, hitzen bat asmatu kanta baten barruan. Bagu berdin egiten dugu, bertsolari hori egiten dugu. Melodia bat ikasten dugu, eta gure jolasa da, melodia horren barruan, hitzak sartzea, bai? Zure, ikaten dugu zuela gaudu jure, maten gara gobertzoa ere bat. Bakeratzen, horatzen dut doinu bat. Ez, ezke doinuekin sartu ezkero, hor dauzkagu 2000 doinu horiek, baina azkenengo bolada negia da, hartu ditugula doinuak musika eredu ezberdinetatik. Adibidez, riki doinu bat, erabiltzearen. Doinu honetan egiten dakigun, naiz Bob Marleyrena dugun. Zagutu duzue, ja zera bat ikutzi gora gara izan den. Bestela jarraitu nezake, luze kantuan lagun. Jebiko doinuak, beba, etorri izan zaizkigu. Bueno, hori zen redenzion zon, Bob Marleyrena, artitu nahi baduzu. Edo... Bertzotan jebien modura, egitea dugu oitura, naiz eta gure hile gabez, ez gabiltzan horren gustura. Edo bestela, Sabinaren doinuak ere erabili ditugu, esate baterako. Doinu honetan kantatzean, ez dugu gauza normala, badakit melankolia Sabinaren gauza dala. Hori da, Sabinaren kanta baten, hasiera be bai. Hori bakarrik ezagutzen zutenan atzean dode dira kaso bat. Bueno, orduan, doinu berriak ere jaso ditugu, eh? Eta doinu eta baina horregatik guretzako jolas bat delako, bai? Kasuek ere egin dizuenako. Zalduko dizuet pixka bat, oso gainetik, dauzkagun bertso mota ezberdinak. Neurri ezberdina. Pertsonariak normalean ibiltzen dira beti sei neurri barruan. Demoraz gabiltza, ez da? Ura balego, ez dugu, ez da? Eiturrek ura. Aragardo ez gata esko izan. Bueno, esaten izuena. Pertsonariak bereziki ibiltzen gara sei neurri barruan. Argiak hori arrebel baten oso errezikuzena, ja ulertuko duzu, azkarrak zareten ulertuko duzu. Badaude bertsoak, lau lerro dauzkatenak. Horiei ditzen digu kopla, eta bi errima izaten dituzte, bi oin izaten dituzte. Badaude bertsoak, zortzi lerro dauzkatenak, zortzikoak, eta hamar lerro dauzkatenak, hamarrekoak. Eta horien barruan, daukaten zila kopuruaren arabera, zazpizei baldin badira, maritxo nora zoaz bezala, txikiak izango dira, hamar zortzi, baldin badukate, haundiak izango dira. Eta gero horti dauden, kanpo dauden bertzue, neurriei bereziak esaten diegu. Baina oso gutxitan erabiltzen dira edo batez ere txapelketetan bertzulariak bakarkako lanak edo egiteko. Zuek ikusiko dituzuen bertzo saioetan, batez ere zein neurri edo zein egitura horietan ibiliko dira beti bertzulari. Eta gero ariketak daude, ariketa desberdinak. Zeintzu dira hori ariketu hori? Bueno, ariketetako bata oso gutxi egiten dena gaur egun. Lau errimak emanda edo lau oinak emanda, bertso bat egitea, bertsolari. Jarriko dizkio Freddy adibidea esan, normalean bertsolariari papeltxo bat ematen zaizkio lau errima, torri Freddy. Esan puntu bako txaren ostean. Bai, nola nahi duen? Lau errimak mango dizkio Freddy. Eta
Zaila jarriko dizket. Printzesa. Printzearen ondoan hor dago printzesa. Aldrebesa. Naiz eta monarkia dugun aldrebesa. Babesa. Boteredunek bertan daukate babesa. Erreza. Gainetik kentzea ez da hain gauza erreza. Gainetik kentzea ez da hain gauza erreza. Gutxi egiten da, ze horrein egituguna baino errezagoa da horreindik. Bertzuaria paper batean dauzka, eta antolatzen du bertzoa. Fredik horrein ezeken onbukatuko zuen, baina ariketa hori oso errezat da oso gutxi egiten da. Beste ariketa bat, izaten da lehen adibidez Fredik jarri dio gana, bakarra kantatzaren hau da bertzuariari gai bat. Ematen zaio eta bertzuariak, ba, bi edo hiru bertzu kantatzen ditu, ba, gai horren inguruan. Egingo dugu, Fredik, zango dizut, taitxo bat? Lehenik esango dizut, nahi? Dena dela hortik bat dauzkagu gai bat, zugu dena dela horrein azalduko dugu guan nolakoa diren ariketak eta gero... Bai, zuko ofizia dauzkazu ez? Batez bat, horregatik gutxe dugu jaira lapa, azalduko dugu. Bale. Bueno, ba, arkaitzi gai bat jarriko diogu. Lehen SMS, bueno, WhatsAppekin ibili gara, eta lehen WhatsAppearekin lotutako beste gai bat jarriko diot, baina gai zabalak, gai zabala deitzen dena, gai mota batzuk dira, onbertsolari hori guztien zaion historieta bat sortzen. WhatsApp bat heldu zei zu orain bertan, irakurri dozu eta barre egin dozu. Gai honetan ari dibidez, berak esan behar du, bere gaian, dina banekien zer esaten zuen WhatsAppak. Gai honetan, berari guztien diot, berak sortu behar du, zergaitik egin duen barre, oza, zer den heldu zaion hori. Zuek ere ariketa egin aldu zuen bitartean. Zuei gai autokatu ezkero, zer pentsatuko zer duketen edo ze asmatu den behar. Panamako dirua da gaurko WhatsApparen gaia. Zergak ordaindu ez eta iritsi zaie garaia. Erregearen izeba ministro baten anaia. Guztionek orain dauka diru peltzaren usaia. Zerrenda osoa irakurtzen goitik bera hor naiz zaia. Ta sorpresa hartu dut ta enago oso lasaia. Almodóvar agertzen da eta baita Freddy Paya. Almodóvar agertzen da eta baita Freddy Paya. Panamara noiz egin du bizita, hainbeste diru beltzere nola lortu du hortita.
Mezu hau proma bat dugu, lagunen batek jarrita. Ezin dut serio hartu, Freddy ezin dut kritika. Baina laizter jarri behar dut egia balitza zita. Zepan aman omen dauka diruko puru polita. Freddy den gana noa ja, 1000 euro zor dizkideta. Freddy den gana noa ja, 1000 euro zor dizkita. Bueno, beste ariketa bat, egiten duguna izaten da ofizioetan enkantatzea hori, gerotxoago egingo dugu, berak euskarako baiak, baina hori izaten da ohikoena. Hau da, bertsolariei bakoitzari rol bat ematen zaio, eta bertsolariak rol horretatik kantatzen. Horre bai daukala zehozen eszenikotik. Osa, hor bai, beste batzuk antzerkikoak zarete, ez? Antzerkia bebai badago. Hor bai egiten duguna da, ba, antzerkian egiten den oso antzeko zehozen. Ezberdintasun bakarra da, guri ematen digute papela, ba, momentu batean gu izan gaitezke hau izan leike Hitler eta ni izan daiteke Robespierre, zara Parisen jendeari burua bakitzen dibiltzen zan gizon bat. Gu daukagun aukera da, paper hori zezin izgarritasun maila ematen diogu. Hau da, ni jarri nezakete adibidez Guardia Zibil baten papelean edo Picoleto baten papelean, baina nik erabakitzen dudana da, Torrente izango naizen, edo sinistuko dudan papera. Osea, horko tarte hori gure esku dago. Baina bestela antzerkiaren oso antzera da. Edo esaten bezit, baina herriko alkatea zara. Bale, ja jarri dute papera, baina gu pertsonarien esku dagoena da, paper hori ze prisma ematen diogun, edo ze alkate mota izango garen, edo badaukagu, ez dago guzti zehaztuta, ez antzerkian bezala, igual batzutan dagoela guzti zehaztuta. Eta beste ariketatako bat izaten da, bertsolariari hasierako puntu ematea. Hasierako puntu ematea, normalean zortziko txikian egiten da, neurri simple baten, baina behar bada da bertsolariarentzako ariketarik zailen. Zergatik, zalduko dizuet, zer da hasierako puntu ematea? Kei jartzaileak edo gaiak jartzen dituenak, bertsolariari bertsolaren hasiera kantatzen dio, eta bertsolariak jarraian, jarraitu egin behar dut eta bertsoa du. Eta zergatik da zaila, ba, bertsolaritzaren lehen aipatu ditugun teknika guztiak hankazgora jartzen dituelako. Hau da, ez dago bertsolariaren esku bukaera pentsatzea, bertsolariak hor bai salto egiten du, ez dakit non bukatuko duen, eta ez dago bertsolariaren esku berak nahi dituen hitzekin errimatzea ere ez. Bai jartzaileak jarri dio errima eta errima hori hartu eta jarraitu hori behar du. Freddy, puntu pare bat, erantzuteko? Ba. Freddyk berriz ikasle izango bazina, enuke aguantatuko arkaitzen mitina. Zer bat ana bat egin oso gauza fina, ta zu jotzen egin gonuke alegina. Kasu bueltatu ezkero ikasgeletara, ona nahiko gustora nentorkeni ara. Ikasketa artistikoa hemengoa bada, horretan bio Freddy gu konpontzen gara. Hori izango litzateke puntuari erantzutea, bai? Eta hori xera alderdi teknikoari dagokionez edo gaini buruz, baina bai aipatu, hau, bertzotan ariketa hauek ez direla oso zaharrak. Aurreko mendearen erdialde hasierakoak dira. Eta zer dela eta? Gero ingo dugu saiotxo bat, baina bertzolariak bi modu dauzka kantatzeko. Edo gaiak jarrita, gai jartzaile batekin, edo librean, berak nahi duenari buruz. Bertzolariak aurreko mendearen hasieran kantatzen zuten librea. Baina lehiarako, euskaldunak badakizue beti lehiatzen gabiltzan elkarrekin, nork moztu gure gehiago, nork jaso arri hundiakoa.
Agibuk zer gertatzen zaigun euskaldunoi, baita bertsolaritzan ere lehiarako gogoa pizten zen. Nor zen bertsolari onena edo bieten artean nor zen onena jakina izaten zuten, eta orduan antolatzen zituzten lehiak izaten ziren, librean kantatu eta kantatu gaua iritsi arte, eta harinago nekatzen zenak edo regatzen zuen, edo entzuleak esaten zuen, nork irabazi zuen. Eta hori reglatzeko, hasi ziren lehenengo txapelketan antolatzen, 1900, da, 86, hortxe guetan gerrazi aurretik, 85an, eta orduan sortu zen, pertsolari bat baino gehiago aurkeztu ziren, eta nork kantatuko du. Orduan, agertu zen gai jartzailearen figura. Gai jartzaileak, pertsolariak ordenatu egiten zituen, zuk kantatuko duzu honekin, gero zuk honekin, gaur egun ezagutzen ditugun txapelketen moldea. Eta ariketa desberdinak jartzen zitzaizkien. Ordu arte librean kantatzen zuten bertsolariak. Eta hor sortzen da gai jartzailearen figura. Eta hemen txegoen gau gai jartzaile bat, dena dela, soldatu dizu egun keston txapa hori buruz, galderaren bat edo badukazue hori txe momentu duguna, bezala bukaeran ere bai, baina dugaren bat, jakin egin baduzko zerbait. Bueno, eta guarda atrazeko egin izaten zuten modua, that's all folks. Kaldera bat? Kaldera bat egin dugu? Bai, bota. Berandru, igual ez dugu erantzuna, ja. Gauta, zei kasleek azterri baten egin ondoren, ez ez dute zuriz geratu nahiz. Hori bertxotan, askotan gertatu zaizue, igual zuriz geratzea, eta duan, anegoren bat, badukazue kontatu, eta aholkuren bat, zuriz ez geratzeko... Ni kontatu zuen. Oso zaila da, bertsolari bat gaur egun zurian geratzen. Improvisatzen ari garela. Orduan sortzen dago, gure burua sortzen dago. Orduan, bueno, ja, freditari bezala, denbora bat dara magun okoletan, bat euskagu gure rekursoak hori disimulatzeko, edo ez da dinori nabaritu, edo jarraian gaitasuna daukagu egual pentsatzeko oso azkar, beste bukaela bat, esateko. Ez kuriosidade bat da. Bai zuen ibiliela bertsolariak azterketa neurologikoak eta horrelako historiak eta egiten, eta bat ez. Eta gauza kurioso bat dago, bertsolariak, jendeak askotan pentsatzen du jode bertsolariek eta dakartzatela bertsoak prestatuta. Da gauza bat, bapatean aritzen garen bertsolariok inoiz ez genuken egin. Guretzak hori atxarrena. Eta azalduko dizu ezergatik eta dauka azalpen zerebralo bat. Azalpen neurologiko bat dauka. Burmuinaren bi parte dira, ezberdinak, sortzen dutenak eta gogoratzen dutenak. Orduan, gu sortzen ari bagara eta momentu batean trabatu egiten bagara edo gure burmuinaren alde hori dago lanean eta orduan sortzen jarraitzen dugu. Baina gu bertso bat prestatu badugu, edo bertso bat prestatu teramaten baditugu ekitaldi batean edo, beti arriskua daukagu. Igual noiz bai teramaten dugu pentsatuta bat, ba, oso ekitaldi berezi baterako, baileta bat, edo aurretik berri prentzatzen duzu, ez, pixka bat. Baina azten bazaizu, burmuinak ez daukain horlako gaitasun ondirik, burmuinak egiten duena da berriz, pentsatu duzuna gogoratzeko alegin. Ez du egiten sorkuntzarako alegin egiten du, ostra, nik zer nukan pentsatuta, hori egiten du. Kalili hori gaztetan, gertu ez da, bertso eskoletan eta askotan azten garenean, horatzen naiz, saio bat, bertsolari zar baten omenaldi bat zen, diman plazan, eta hermanituen bertsoak pentsatuta. Traiko luzeak eta komplikatuak. Eta atera nintzen ez zenatok gira, ostia, hola duen, momente peina bat, plaza osoa betea. Eta zin nintzen bertsoak antutzen eta, buah, terralatu nintzen. Eta neukan gaitasunik, improvisatzeko. Egin nuen. Baina, erritik alde egin nuen, eh? Erritik alde. Autobus paradara jorgintzen, montatu nire autobusen. Eta zen egin krizia esan, urtsiko dut, bertsoak ez du kantatuko gehiago. Baina bestela oso zaila da. Guri zeigu gustatzen pentsatuta eramatea zer ez dela kakao bombia. Eta hor dago, erantzuna perfecto esan da argaitzena. Zuriz bakarri geratu zaitezke, zoez hor gogoratzen pasabiltza. Sortzen pasabiltza, improvisatzen pasabiltza, zinezko da zuriz geratza, ze zuriz da hori, zure burua dago bilatzen, zehozen, zetirtetzen, ez du gogoratzen. Zue goitura, pues, egitea porri duzuen, badakizuen hor zen Flora Davis, un puto rollo, baina. Ez, oso interesgarria da. Berak, zatu batu arba da, duka liburua diratzen da, la komunikazio no verbal. Noiz baita entzungo zeuten jendeari buruz. Jendeak kein jure bat egiten modu edo, pokerrean eta dibidez, jolazten dutenak eta hori oso ondo zaintzen dute, ze zure gorputzak adierazten du bezurretan zabiltzan edo ez zabiltzan edo ez ez. Zeran dute batzutan, gorantza begiratzen dugunean, sortzen gogoratzen ari garela. Eta berantza begiratzen dugunean,
sortzen ari garela. Horrebez ere batzuk ez, baina badukagu horako gesto batzuk eta batzutan delatatzen behituztenak. Ez guk eterik, eh? Beste galderari. Beste galderari. Horrela pentsatzen noti ego preguntestu, nire pentsatazpiten. Dugu. Bueno, eskerrik asko, placer bat izan da. Eskerrik asko.